Txupinazoak arratsaldeko 6etan goia jo du eta jaiak hasi dira Gasteizen. Aurten txupinazoa botatzea Arabako Odolemalen elkarteari egokitu zaio. Eta plaza hau jendez beteta zegoen 40.000 pertsona inguru. Eta bero handia egin du eskerrak suhiltzaileak hemen zeuden eta ur asko bota duten. Beste protagonista gaur Kaba eta Purua udaletxeak eskatua zuen beirarik ez ekartzeko, baina azkenean 18.000 botella jaso dituzte garbitzaileek. Hemendik aurrera zer 6 egun jaiaz gozatzeko eta gomendio bat egitekotan gaur gaueko farolen prozesioa. Ikusgarria benetan. Arratsaldeko 6ak puntuan. Arabako Odolemailen presidenteak leherrarazi du Suziria eta horrekin batera baita Andramari Zuriaren enparantza ere. Zerura begira, Zalduondoko nekazaria agurtzen, Kaba botilen kortxoak leherrarazten eta Puruak ahoan, festei ongi etorria eman diete 40.000 bat lagunek. Zeledon ezur haragizko bihurtu du Gorka Ortiz de Urbinak 9. eta enparantza zeharkatzeko ahalegin izugarrian jendeak ere bere txapela ukitzeko ahalegina egin du. Zorte ona ematen duela pentsatzen baitute askok. 30 blusek lagunduta, iritsi da azkenean San Miguel Balkoidiraino. Gola Mandra, Zuriaren jaiak! Gola Zeledon! Aipamen berezia egin dio Alabesi, aurten jetxi baita, animoak eman dizkio ere zerkia abestuz. Eta urtero bezala, zapiak jantzi eta balkoi azpietara urrezkea abiatu dira parrandazaleak. Bitartean, jaien beste ikuspegi bat, 60 bat langilek ordu eta laurden behar izan dute plaza lehengoan usteko. Llevamos ya 10 años. 10 urte daramatzagu, egunero, txupinazo egunean, mundu guztia joan eta gero botilak jasotzen ditugula. Festekin gozatzeko prest daude gasteiztarrak eta gasteiztar ez direnak. Ondo. Jende asko zegoen, baina ondo. La Oreja de Van Gogh, ikustera joango gara, bale? Gasteizko jaiak dira eta gaurtik iganderaino, blusa kuadrilek, txarangek, antzerkiek eta kontzertuek animatuko dituzte egunak. Hasteko gaur bertan, La Oreja de Van Gogh izango da foru enparantzan, Rafa Rueda Aiotz plazan eta Kobra eta Kaoteko txosnetan. Zorionak Gasteiz.